aste zeken hartan, goizero 100 aldiz kanta zati bat aspertzeraino errepikatu behar zuen. Pijuak, hoili eta koholoriak gogorri. Goitika bukatzen zuen gontzetarik ateratzear, prozak pastilla bat ematen zioten arte. Arratsaldea loil batean igatzen zuen, plastikozko ohe gogor batean xal-xala etzanik. Joanes gertakizuna arras disgustaturik kontatzen zuen. Horrelako kalbario zientifikoen pairatzeko baldin bazen etzela gehiago inora ere abiatuko erantziz. Astearentzat zenbat diru erdietsi zuen ez zigun sekula salatu. Ikusi genion aldaketa bakarra, handik laster, peko arruan erosi zuen azeri larruzko oski berri parea izan zen. Eta gizonak sosa maite. Erranez burlatzen gintzaizkion, garai hartan trufa zelarik geneukan altxorrik nasaiena. Edateko eta jateko ausarki eskaintzen zuten beste antolatzaileek ez zien ezetzik helarazten ordea. Zahardiek tradizioaren ikur agergarria eta gaztediek orainaren iraganarekiko lotura bizia zelako deintzen zuten batera, kantatzera, bere euskalki hain berezian istorio kontatzera, afari edo bazkari herrikoietan parte hartzera oro bat. Denak, abertzaleak barne, aberezaleak ziren arraiki eta baiki naski. Ospakizunen arian, anitzetan, hiritik etorri olerkari ofizialek Joanesek erranak eta abestiak amildegietan jartzen zituzten, seriatzen, berriz moldatzen eta munduko edozein mikropopuluren egitekoekin abilki erkatzen, ikus entzuleria funtsean harrituz.